Zaragozan, mamma mia. Mamma mia, Zaragozan. Mamma mia. Bai, mamma mia. Here I go again. Han ere esan nahi dut, zeren Bilbon egon zinen, ikusi zintudan, zera? Biagantokian, claro. azte nagusian, Bilbotik ez dakit nora joan zineten. Iruñan egon gara. Iruñan. Bai, egon gara Iruñan, eta gero Zaragozara Malagan egon ginen hasieran, gero Bilbora, Iruña, eta ointxe ja, San Cugat, Mallorca, Manresa danetik. Hemendik aurrera? Espainia osoan, gero Valladolid, eta gero jaurren guztian, Donostira gatoz, bai. Ah, Donostiara ere, Bai, baina apirilean. Horrek esan nahi du arrakastatxua dela. Oso arrakastatxua, bai, oso arrakastatxua. Betetzen duzuela antzokia. Egunero, bai, minimo 1000 pertsona egunean. Izugarria da, bai, eta egon gara hiru denboraldi Madrilen, Gran Bian. Gran Bian, eta ez dakitak izuen, baina, karo, musikalak egiten dituztenek, egiten dituzte iaia egunero emanaldi bat, eta egun batzuetan bi emanaldi, ez da? Bai, egiten dira funtzioak, oza, bakarrik egun librea da astelena. Eta asteartetik igandera funtzioak egiten dira. Asteazken ostegun eta igande bat, eta ostiraletara larun bat bi, egun bakoitzean. Eta, karo, 2 ordu eta erritako funtzioa da. Eta nekatzen zara. Bueno, imaginatu. Eta gainera ja ez dauzkatu gehi urte, nik petxotzeot baietz, baina ja ez, eta jarraitzeot espagata egiten, jarraitzeot piruetak egiten. Exigentea da. Bai, oso exigentia. Bai, azkenian kantatu inbiozu, dantza inbiozu, interpretatu, dana. Eta orduan egun librean zer egiten du Ilenia Baglietto? Astelenean zer egiten duzu? Ba, holan egon, sofan holan egon. Bai, saiatzen naiz, deskantzatzen. Bueno, oin, egia da jiran, aprobetxatzen dugula beti astelenetan, pixka turismo egiteko. Azkenian, bai, leku desberdinetan zaude, baina ez daukazu denbora askorik tokia ezagutzeko, ez? Orduan astelenetan, baiten ditugu eskursioak, eta edo, lehenko gunean genuen friturra, Zaragozan, Bilarrera juteko, da, bueno, pixka... Turismoa egiteko aukere ematen dizu ere, mamma mia. Bai, oin momentuan, bai. Gainera, prota bat egiten duzu orain. Bai. Egin dituzu ez dakitzen bat? Bai, ni hasi nintzen alternante bezala, hau da, egiten dituen titularrak deskantzatzen zuten egunetan, nik egiten dituen beraien pertsonaiak. Orduan, 3 pertsonai protagonistak dakizkit, orain momentuan jiran naiz Taniaren titularra, baina jarraitzen dut Rosi egiten astian behin, eta naiz Dona dela protagonista absolutua, Donaren bigarren koberra izaten. Nik ez dakit nola klaratzen zaren. Ja. Behin, kontatu, hau zuk gorretzen duzu kontatu zen nirala? Bai. Gabonetan egon ginen elkarrekin, eta berak esan zean, Claudio, egin behar ditu ez dakitzen bat, eta nik alucinatzen dut. Exigentea dela fizikoki, exigentea da, baina zuk eskola ona daukazu. Bai, alaxe da. Irudi batzuk jarriko ditugu, ez dakitzuek dakizuen, baina oraintxe bertan iruditan ikusiko duzuena, Ilenia da. Pantai handia. Begira. Zuzara? Ni naiz. Esta es mi gente. Begira, nik ondo esagutzen dudan saio batean gainera. Bai. 2000 garren? Jo, imaginatu. Eso nola nabaritzen den. Oindalo, eta 5 urte. Zer sentitzen duzu hau horrela ikustean? Bitu, beti esaten dut, niretzako dela beste Ilenia bat izango balitz bezala, beste bizitza bat, bai. Gimnasia hotzen ebanean, niretzat hasi izan beste bizitza bat. Azkenean gimnasian, metxak neuzkan, egon nintzen iaia Espainiako selekziora sartzeko... Txapeldun izan zinen? Espainiako txapelduna naiz, bai, izan nintzen. Urte honetan, 2000, 2001 eta 2002an. Eta gero, Madrilen egon nintzen karrean, en Centro de Alto Rendimienton, eta hori, nire aita. Egon nintzen... Ez dakit urduri emozionatutan, nik uste dut... Danetik, bai. Eta hori, eta egon nintzen, Espainiako selekzioan sartzeko. Baina azkenian pixuagatik ezetza eman zeaten. Lan pixuagatik. Bai, klaro, nire garaian gimnasian, hori ez dakizelan dauen kontua. Oso zorrotza, bai. Baina... Kanpotik behintzat ikusten zen oso... Asko zaindu behar genuen pixua. Bai, asko. Eta horregatik ez zinen sartu? Bai, esan zeaten, pixua jaitzi behan ebala, jaitzi neban, ez dakit igual izango zean 3 kilo, baina azkenean esan zeaten. Eta pena ematen duzu gimnastika ez jarraitzea? Ez, egia esan oin eskertzen dut. Azkenean nire bizitza beste toki batetikan junda, eta asko gustatzen zait nire bizitza orain. Orduan segurazki, igual Espainiako selekzioan egongo banintz, nire bizitza esan oingua izango. Hombre, mamma mia egiten ezinateke egongo.